Ilaski, ez dakit zer izango den, telebistako lana hemen ere zarata handia izaten da, irratian ere bai, aurikularrak hasi naiz entzumen agaltzen eta badakizu nola jabetu nahi zen? Zelan. Zelan? Zelan? Dago zela gure lehiak ira, bezale! Horrela jabetu nahi. Bai. Arazo larria da, Arazo larria. Jon Eneko, Eki Josu, Ander eta Inigo. Zemuz, ekipo? Osondo. Zuek belarriak ondo garbituta, fin? Aingoz bai. Bai, ez da? Bai, bai. Miluzen sekulako burrumba izaten delako. Finaletan ere bai, Eta finaletan jaioak zaretezuek, 5. saioa gaur, 1.100 euro bilatuta. Eta oraindik izango dute, ez dakigu diruarekin zer egin. Edo bai, ze 1.000-tik gorako langa hori gaindituta, ze asmo datozkizue, gogora? Hola, planeatu ez dago ezer, baina izan genuen asko irabazizkio kuadriakin afaia invitatu igual da... Bueno, ematen du honek, ez da? Ja, igual... Eneko? Askarri zain du. Eneko atxa. Ze jatetxetan egingo nuke, otordu hori? Nola da, Eneko atxana? Azurmendi? Azurmendi. Bale, 1.100 euro. Segi Miluzen, bada ezpada. Eta zako irabazi aldela. Igual, merkali txikirape bai, rebajatxu beti ingotzu. Izena gaitzi. Eneko naiz, Eneko atxa. Eneko atxa, deskontutxo bat. Eta Bai. txalo bero bat eure. Ango da sorte honen. Eki eta Josu ongietorri lehen hezkuntza ikasten, Eki, Josu Euskal Filologia ikasten, pisukideak Gasteizen, eta zeu bakarrik bizitzen pisuen edo beste baten bat bai? Beste bat, irukotea gara. Irukoti ezari, Ondo, besti ezelan da? Urko Etxean, ez da? Orain Eta pantalla... zegin duzue, sosketan Ari. horretorri edo urko keztuna jakin nahi ezer? Hasieratik garbi eduki genuen guiu jamar ginela. Ez da oso nahi igual, Urko? Ez, baina berak ere animatu gintuen. Bai. Joan, zuek. Erosi sofa bat, ekartzen duzuen diruarekin. Hori ez atxala, Urko izango da bizkorna. Urkok zeo zer nahi da. Bai. Eki Josu, dirutxue lortu ezkero, zeo zer, ze intentzio? Ez da, ez ondio, gazteak gara eta aurreztuteko beba da, así que... Alegia, gastatu. Zerbaitetan baina gastatu. Zer gazteko gu. Hori bai. Ederto, Eki Josu bau lehiaketa bata, horretara gatoz, danok, eta dirutxue banatzen duen, eta sortea dagoen. Ongietorri. Eta ongietorri, Ander eta Inigo, Gabon. Gabon. Nondi gatoz? Zurril. Zurrildarrak. Haze lekua, Garra, Izango da, kaso, Euskal Herriko parrandero gehien biltzen duen herria? Bai, seguruna. Bai? Zuek ere zarete urruti biliko, akaso? Anoixea beni biltzea bai, gure. Bai, bueno, beste kontu askotan ere bai. Ander, ikasketaz? Zitzaldea. Zitzaldea. naiz. Eta hala ari zara Azpeitian? Azpeitiko udaletxean. Azpeitiarrak ez den. Bai, Bai. digamos, bai. Badago beharra eta, ez da? Jende ona. Inigo zu berriz? Nik IBEF ikasiet, Ados? goi maila aurretik, gero IBEF, eta, bueno, Bai, Zurbilen, Kirol eskolan... Futboleko master bat, fitxak dio zehazki, futboletik bizitzara, alegia. Aberatsa zara, Inigo? Ez, hoi ez. Hoi ez. bai. Hainbesteako ez da iristen. Alegia, futbolean zertan aritzen gara? Futbolian jokatzet. Jokatzen bai? Bai, txikitatik, eta, bueno, ja, 10 urte ni joa futbolian jokatzen. Ados? Bigarren B maila ingurun. Bigarren B maila, Hirugarren mailan hor numait. Ondo. Eta horrez gain, entrenatzaile lanak edo egite ditugu? Bueno, bai, Kirol eskolan da nabil, da, bueno, readaptatzaile lanetan, Zurbil FT taldian, da, bueno. Baina esan dugu, aberaztera etorriko gara Miluzera. Golak sartzera Miluzera gatoz. Hoi da, zako Ondo. iraz. Ander, Inigo, ondo pasako dugu, Seguru. Ia ba! Ongietorri, Animo, minesker, zergatik, zazierren. Eta festa hau borobiltzeko zakuan zer dago, Ilaski? Zoratu ingo gara. Entzun ondo, 38.000! 5.000 euro! Bai. Ja, begiratzea ere bedurra bat edu. 38.000 euro. Ez da gizuen begiratu golan, begizek. Gero gainera hor dago publikoa ere, ze lotxa. Batez be, euren aurrien lotxatzen nahi. Lauazeta ikastola! Hola. Asi aurretik galdera. Ondo tratatzen zaitzu hemen, zuek? Bai. Bestela esan, Emon zile zeo zer jateko eta, asi aurretik? Bai. Giza eskubideak errespetatzen dira? Errespetatzen dira, bale. Fenomeno. Bale, bestela mozten du programa, ez dago. Estrasburgora joan, eta... Guzti ondo daukagu eta zigingo gara. Arrastak biltzen hasiko gara, gainera, arrastaz arrastu gure lehenengo proba, guk arrastuak bota eta zuek eskutatutako kontzeptuak zeintzut diren asmatu. Jon Eneko, lehenengo taulako lehenengo arrastuak dio, zineman zein literaturan aurkituko duzu. Elkarrizketa. Eki Josu. Gidoia. Ander Inigo, ondo. Zuzendaria. Bueno. Garrantzitsua da erakargarria izatea. Azala.
Eki Josu. Protagonista. Ander Inigo. Izaera. Eta zu literatura ere, hor dago. Badauka mamia. Argumentua. Bero, Elkarrizketak. Ander Inigo. Esanaia. Liburuei buelta ematea eragiten du. Jon Inigo oso bero, lehen. Sinopsia. Bale. ondo. 70 puntu zuentzat. Oso ondo. Bai. Miluzeren sinopsia ere prestatu beharko dugu. Sinopsia zer da, laburpen bat? Bai, ez da? Bai. Lehiaketa Zer da zoragarri bat. sinopsia, Joneneko laburpen bat. Ideia hori, ez da, erakargarria izan behar dena. Oso ondo. Ba, Eki Josu, bai? Bai. Guazen, bigarren taulan, bertxoetan zein futbolean aurkituko duzu. Horrela hasiko gara. Amets hartzaioz. Baitu ondo? Bai. Ander Inigo. Zoragarria. Bota Zerbait? zer, edo paso bat. Kopla. Joneneko. Puntuak. Ondo zabiltzie. Futboleko Epe kopla, luzekoak mugitu egiten dira. Eki Josu. Oinak. Ander Inigo. Luzapena. Joneneko. Bai? Saioak. Saioak. Eki Josu. Zale askoren obsesio iturri da. Ona hau. Bi kasuetan gainera. Zerbait? Antzeslekoa. Ander Inigo. Kantua. Joneneko. Finalak. Ona zen hori, Galtzerdiekin ere egiten dugu. Ha. Beste bide bat orain. Paso, bestela? Paso. Ander Inigo. Txikit. Paso orduan. Paso. Joneneko. Bikoteak. Eki Josu, albistegietako kirol tartean ikusten dugu. Ja, ba. Futbolean. Begiratzeko gauze bat. Mugitzen izan, dana, bai. venga, Eki Josu. Erantzun bat? Paso. Ander Inigo. Laurpena. Laburpena. Joneneko. Sailkapena. Sailkapena. Hostia! Ai! 70 puntu gehiago zuentzat. Zale askoren obsesio iturri, zemagarrengoaz, zein daukago aurretik zein Mugitzen atzetik. dana, oso ondo. Ander Inigo, 3. taula, zabekasi erantzuten, eta lehenengo arrastoak esango digu. Hipopotamoak baino hile gehiago du. Tximua. Jon, eneko. Txakurrak. Eki, Josu. Lehoia. Iletsuak denak. Bigarren arrastoa, tundran zein oianean aurkituko duzu. Azeria. Jon, eneko. Leopardoa. Eki, Josu. Tigrea. Batzu gertu dago. Belako eta nogenen abesti berrietan dago. Wow. Ja, musika. Erantzun bat? Paso. Zeo zer? Jon, eneko. Pantera. Pantera. Eki, Josu. Lemurra. Ander Inigo, adarrak jarri zizkioten. Oreña. Oreña. Honi ere bai. Oreña. Venga! 70 puntu. Usurbilera. Ondo. Ondo hasi gara, Oso ondo. Bereziki, Jon eneko. Oso gusta. Oso gustora. Eta gustora aritzen denean bat, imintziak egiteko gogoz ere egoten baita. Hartu lekuan mesedez, Eki Josu bezaldean zuek. Eta ia, ba, lanean gustora jarraitzen dugun. Denbora. Hasi lanean. Oiarra. Oiaskoa. Txitoa. Bai, zer da? Arraultza. Bai, arrautza. arrautza? Sartagina. Arrautza prezitoa. Ez? Ez? Josu gero. Borborka. Borborrekin. Arrautza gorzia. Hori bai. Txaketa. Alkondara. Txaketa militarra. Jantzi militarra. Bero, Antzi. Galtzak. Trajea. Buzoa.
Ez da trajea? Buzoa, Traje militarrak. uniformea. Uniformea bai. Oso ondo. Ondo, azkena? Bikoteak, lagun, aspaldiko lagunak. Ui, begira, ligatzea. begira. Elkarrizketa, ligatzea. Baina Liga- ze aspaldiko goera da? lagunak. Ez. Laguna. Lehenengo elkarrizketa. Lehenengo? Pausua, lehenengo ligatzea. Lehenengo? Solasaldia. Baina... Venga, egin zer zer da hau? zuek be bai. Zita, lehenengo Zita, zita. oso ondo, Venga. bikain! Jon, eneko oso erreala izan da, azken hori. Azken aldian gertatu zaizue? Ez egila esan. Lehenengo zitarik egin beharra, bueno, lehenengo egingo zenuten, edo ez, nahi duzuena. Isildu egingo naiz, eta listo? Gustatzen datzu, lehenengo zitak? Bai, beti goten da. Lehenengo oso ondo dau. Bai. Dana hau deskubritzeko. Hori da, dena ona, alde ona erakutsi. Zuen arteko lehenengo zita ondo be bai, ez da? Da. Honek bikote bizek. Bai. 3 asmatu eta 3 apuntu. ondo. Bai. Bueno, Imaginatu. lehenengo zita handerreten nigontzata. Bai, baina Eki eta Josu orain lehenengo zita batera joan, eta zu zertan anitzen zara eta? Ni luzera joan itzen. Bai, horrekin ja maite minuta mundu guztia. Eki Josu hartu lekua, mesedez. Ander Inigo, beste aldean. Bala baliogarria ligatzeko, Nik uste dut baietz. Hombre, Bueno, ona bazara bintzat. ondo, Ia ba, onak zarete denbora. Nire lehenengo. Itxonen? Pixkat eta hasi orain. Epa. Musika, diskoteka. Ze musika? DJ. Ze musika? Elektronikoa. Teknomusika, bai. Teknomusika. No. Ollarra, Mokua. Bai. Jarra. ollarra. Ez da ollarra. Bega beste bat. Ander, bai? Pelikanua. Pero, Zikoña. Indio jarra. Indio Ez, ollarra. ez. Lehen gertu bili gara. Ollarra. Ollua. Ez. Egaztia. Gero ibili gara hegazti bat gertuago. bai. Arranua. Pelikanua. Ez da pelikanoa. Pelikanua, Oikoago bat. Flamingoa. Ez. Josu, lagundu zeupe. Pelikanua. Ez. Ze hostia, Azkena. Azkena hau, beste kontzeptua. Zezena eta torerua. Zezena eta? Zezena eta torerua eta rekordaria. Eta beste bat, ze animalia? Ez da pelikanoa? Pelikanua. Ez. Berak? Baina ekirena da, Pelikanua. Josu dena, Nola egi. Arranua. Ostruka. Ostruka. Ai, hartu lekuen. Lorito bazan, lorua. Ah, lorua. Eta orduen zure alkondaran oso gustora egongo zan. Ja. Bai. Baina, ez zaigu gustatu pista hori, ni, ze. Nire alkadora zer. Vale, ondo, 2 apuntu, venga. Gau bakarri barrebrek ez, Ua. Anderren alkondara gustoko dugu, ez da? Bai. Txalo bat, alkadora. Bai. A ver. Ia, lasaitu gara. Mintzi batzuk egingo ditu orain. Anderren jo hartu lekua, mesedez. Jon eta Eneko beste aldean. Erne mundu guztia. Dotore, denbora. Ja, pentsatu ondo, Eta hasi orain. Golfean ibili. Bai? Swing. Vale? Golfeko makilla. Bai. Dantza, robota. Zion, Vale. Epa. Ia ba. Igela. Ez? Kangurua. Apoa, bai? Kangurua. Kangurua eta berumea. Bai, non? Kangurua eta berumea bere poltsan, sakua. Bai, oso ondo. bai, bai. Oso ondo. Jon zehazten hasita kangurua eta marsupiala eta bere Bai, poltsan bai, hori eta guztia. ondo, Joneneko. Ander. Ander inigo ondo. Gotaren az, Ondo, Bai? Ondo? Ikasita genekoan hori edo? Momentu unatatakoa. Tekno asko, parandan eta hori izango da. 60 apuntu, oso ondo. Ikain, Badakizu itzen? nik, Badakizu? nik oso ondo. Benetan. Ez dakit egiten. Begira, Bueno, oso ondo zer? egin. Zer? Vale, Ander klase batzuk. Bai, gero. Antxoni, bai. Robotika klase batzuk. Hori da. Ondo, eroglifikoak. Joneneko, zebek hasi, erakustaldi emoteko prest? Bueno, Eredu izateko prest? saiatuko be. Guazen, lehenengoa denpora. Etenik gabe dabil, Txetxan, lau txetxan. ez? Lau txan, lau Bai, txan baderantzunan esati? Txan, lau txan. Txantxetan. Oso ondo. Buah, ikain. Txan magoa! Eta txede darak, orduen, txan, txetan, oso ondo. Beste Vale. irautzaile bat, txan magoa. Gero, egoten zan mamu bat, bai. Txan fantasma, bai, Txan? Oi? hori oso aspaldiko da. Bai, benetan, eta oso histori politxe da. Joneneko, bigarrena denpora. Onaino
iritsi ziren, Eskefarrak, ez. Ezkerrekoa ez eskubikoa. bai, orduen zein da? Eskubiko, Jarraitu irakurtzen. narrak, eskafandra. Arrastaka. Zematar. Bihar. Vale. Eskandinaviarrak. Bi eske genituen eskandia behar dugu, akenduta eskandi, na, zodioa, eta bihar. Eskandinaviarra. Enekoren atxekabea, informatikaria izan eta... Zu asmatu! Kostatu bulertea gaina. Baina bestea bai, 50 puntu zuentzat. Egi Josu, eroglifikoak seketuko gara erantzuten harin bebai, eta denpora aprobetxatuko dugu alkar laguntzen. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Mesedez, dirua. Yoga meditazioa. Zer da? Behien zer dau? Esan? Elkar banatu. Ez. Batu baderantzunaren zati. Meditatu. Ez, nola esaten dugu? Hori. Egoera hori. Bai, eroglifikoetan baditugu gure kodiek bai, zen egoera hori da. Zen eta batuta. Tarik, kez? Zen batu. Bueno, Zen egoeratik nahiko urrun, egia esan, lehenbizik honetan. Zaila. bigarrena, denpora. Zestoan jaio zen, Barazki pide. barazki ez, behien zer. Pi. Bai, Uztapide. bale. Wow. Bale. Barazkia baratzeko usta pide. Usta pide, oso ondo. Nabaritu da, Josu Bertxolaria ere badela. Ondo 50 puntu. Ander Inigo, zer nahiago lorito bazaindu edo eroglifiko batzuk erantzun? Baten bat, asmatzea. Nik uste, Ander, biak asmatuz gero, beste robotika eragustaldi bat. Bai, ingutratue, venga, ingutratue, Bai, oso ondo. Ja ba. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Behatzetik heldu dit, Karramarroak. oso ondo. Vale. Aktore bat ikusten genuen hor karra lejalde, karra mar esaten dio itxasoari Cervantesek, gazteleraz hitz egiten duelako, eta oak, karra marroak. Vale. Beste hau asmatu, eta robotika. Venga, Ze gogoa. guazen. Ze gogoa. Segulagoa. Bigarrena denpora. Filma ez da izan oso. A ber, ze ikusten da? Bai, bigarna re, Bai? Aurretik? zein ditu gehiagi. Zer da? Aurretik? Bukaera zer da? Eta Gerri, Bale? gerrikoa, la... Ba, baina abaren zati bat azkena behar genuen. Ba, renota barre eta gerria. Agaitxik aldatuta garria, barregarria. Lastima. Robota itzali egin da. Begira, bueno. hori ere uste dut baki dela egiten, robota itzaltzen begira, Pero eta puntu. Bai, robota galde batera Bai, utzita. berriro be... Bai, piztu, bale? eta zazpiki bat partekatu du gurekin Mikel Astibiak, merkatal zentru batean ikusitakoa. Denetik dauka kartel honek, egia esan, testu hau irakur baitaiteke bertan. Arpalan ez da onartzen sarbidea, nirekin edabideak. Wow! Hori irakurri eta zatu, igual ez da eguna gaur erosketak egiteko, oazen etxera. Gero, argazkiari eta ikurrei eskerreta ulertzen da, ze esan nahi duten, baina nondik heldu ez dakigu. Beraz, A ber, arpalan, zelan zen? Arpalan ez da onartzen sarbidea, nirekin edabideak, txalo bero bat. Da zer da edabideak? Bai, ba. Arpalan... Bai, con los siguientes medios, alegia, ibilgailu hauekin edo gailu hauekin, bueno, Guau. Segulako festa. Mama mia, abak. Bai, Vale. amak abesten zuen moduan, Bai. abestuko dugu gere? Venga, bai. Bai? Bai. Gozen, mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Hauzuek, hola guaxeta, oso ondo. Gure edabideak, hauek, bai. Jon eta Eneko, gogotxu? Prest. Bai? Ja ba, lehenbiziko eskua, zuentzat. Bulegok, begira, horren txekatuan arituta. Bulegok Twitterren idatzitako esaldia. Zein da argaziko dantzaria? Iker Murillo, Aiert Beobide, Igor Yebra edo Aitor Arrieta. Igor Yebra. Oso ezaguna, Igor. Ondo.
I. Igorren I, aurrera. Ze hitz eskutatu dugu Zetaken kantuan. Bide lagunak zeruan baino lehen. Bide lagunak errepidean, bidean, infernuan edo lurrean. Lurrean. Lurrean? Ez, Infernuan. eki Josu? Infernuan. Bide lagunak infernuan zeruan baino lehen. Infernuan, Ondo, zerua K. baino lehen. Ondo, K batzuk agertu dira. Zan, jendiek. Bagendiek, Zondo. Elio. Zenbat hortz ditu otxoak? 42, 32, 24 edo 44. Gehiena, igual. Gehiena, Sí. 44. 44. Eskotxo. 32. Ez? 42. Oso ondo. Oh. Gizakio baino 10 gehiago. Hori kasiot miluzei esker, 32 dakusela. Ja, horrelako datuak, ez da? Bai. Miluzek horretarako ere balio du. Aurrera ingo dugu noski. Nola esaten da azaroa, abadinon, sumendi, urriosti, azaru edo semendi. Azaru. Azaru. Tragotea, bai. Semendie. Semendi, Opa, eki. Oso ondo. R. R. Bulegok Twitterren idatzitako esaldia, orainik ere utxune asko. Aurrera, ez da? Zein elementu izaten du gehien bat urpekaritzako edo urpekaritzarako bonbonak? 180 oksigenoa, 180 nitrogenoa, 100 oksigenoa edo 100 nitrogenoa. 180 oksigenoa. Oksigenoa? Zazuzena? 180 nitrogenoa. Oso ondo. Oso fine, Zuk ere egin duzu ikastaroa edo, urpekaritzakoa? Ez, baneki, emesterik gabe. Azkarra naiz. Askatu nahi duzu, Gertu zabiltzate? Hori dirudi behintzat? Eki Josu? Bai edo ez. Ez, ia ba, Joneneko. Nola bukatzen da kopla, entzun? Neure lazana herrire, neure maitia herrire, neure bihotza herrire, neure masusta herrire. Ana bihotza, maitia. Nire bihotza, herrire. O, neure bihotza, herrire. Ez, eta bihotza? Neure laztana herrira. Oso ondo. Neure lazana herrire, neure lazana herrire, bai. Ze ona, Nire masusta asko sobi, baita ere, Oso sexuala, bai, ikusi egin behar, nor datorren herrira. Eki Josu, Ikusi behar, masusta. askatu nahi duzu, Bai, Ose, edo txakor. ez, ados. Ez. Joneneko. Ikur asko. Ze esan nahi du kitxuaz, pita hitzak, belarra, soka, zuaitza edo oea. Soka. Haupa. Ondo. Eta... A asko. Bulegok Twitterren idatzitako esaldi bat askatu nahian gabiltza. Jon eta Eneko. Komo baina jokoan ez? Ez. Aurrera ba. Wow. Egiten du. Zuretzako itzerrak. Ze hitz eskutatu dugu abestian? Eguzkiak, ilargiak, biziak, argiak. Eguzkiak. Buruaz beste egiten du guztiak. Zora barria. Buah, Peiremans. Peiremans ez bulego kasu honetan. Jon Eneko, ondo itxuratuta daukagu, esaldia. Ikur gutxi faltan. Saiatu nahi duzu, Ez. Aurrera ba. Ez. Nola egiten du txakurkumeak? Firuzira, txau txau, traka traka edo glin glin. Txau. Txau txau. Oso polita. Trokatra. Oskalo, bai. Zejan duen txakurkumeak. Askatu nahi? Bai. Ja ba? Nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Zuzena da?
bikain! Komodina zuentzat! Joneneko komodina, upa! Urduritasunak gure lehiakideen artean, komodinek asko balio dutelako. Eki Josu bigarren eskua, eta zeguna izango da eskua, horrela ezingo nuke lan egin, dio nuntziatuak. Lehenengo ikurrak biztu eta lehenengo galdera. Zein da Eire taldearen abesti honen izenburua? Eki Josu, erantzuteko gogoz zauzie. Bueno, Bi oskara bat, patuaren biktimak, ez nago seguru, amaitu baino lehen. amaitu baino lehen. Haupa zuek. Oso ondo. Eta haupa Eire. Bigarren galdera. Nola esaten zaio lagarroari Ibarrangelun? Filda, atoxa, amarratza, xitxerra. Xitxerra. Andre Inigo, horregotea. Amarratza. Amortza, bikain. Zortzi ditu baina. Abai, Ene, Ene. benetan. Segi. Eki Josu. Ze koloretakoa da Googleen L izkia. Urdina gorria, berdea horia. Berdea. Oso ondo. Oh. I. Eki Josu. Queen talderen zein kanturen hasiera da? Don't Stop Me Now, We Will Rock You, Bohemian Rhapsody, Another One Bites the Dust. We will rock you. Rock You. Hau batzuek. Oso ondo. Zorari. R. Parrandarako gogo zauzie zuek? Bai, Bai, ez da? ezta? Bai. Bai. Laua. Xeta. Ahí es. Oso ondo. Mira, bauga de ere zerkia, ya. Sí, ya está. Horrela entrako. Ondo. Eki Josu. Eki Josu jarraituko dugu. Bai. Venga, guazen. Bai. Zenbat lur urte irauten du Neptunoko urte batek? 50, 165, 325. Gure zenbat urte, euren urtea bete arte. Euren buelta oso egin arte. 225. Berrogotea, Hirurehun hogei. beste errogote bat. Ehun da hirurogeita bost. Bale, Zuen. Han ere esan dute. Luzea egiten dute hau, askatuko dugu? Joneneko. Ba, jarraitu egingo dugu. Eki Josu, venga, musika. Horbakata bilore, zai aitona doktore, langurako elkartu gara gaur ere. Eki kantuan. Eki eta Josu entzat galdera. Nola du izena, Pirritx eta Porrotxen kantuko aitonak? Anastasio, Agapito, Anakleto, Ambrosio. Anakleto. Kleto! Oso ondo. Egin Porrotxena badakizu. Oi! Asmatzen baduzu, Venga. Asmatzen baduzu, esku askatzen baduzu, katxiporreta esango dute. Venga. Asmatuko? Askatuko? Ez. Vale. Ordenagailuan. Ba, jarraitu egingo dugu. Bai. Zein izan zen, 2022ko museorik bizitatuena? Louvre, Metropolitan, Vatikanoa, Tate Modern. Louvre, bueno. Vale, esan. Louvre. Parisen bikain. Eskatuko dugu, Eki Josu? Bai. A ber, Esan. Bai, bikote? Armairu gehiago ditu irekita ordenagailuan. Ez. Ba, ez zaizki. Ez. konturatu dira eurek be. Katxiporreta! Bueno, Egin nahi nuenik ere eta. Guazen aurrera. Zer falta da argazkian? Eraikin bat, eliza bat, eskultura bat, iturri bat. Eki Josu, Han. Zer? Eskultura bat. Eskultura bat. armi arma batena, adibidez? Oso ondo. Zaterako. Bueno, ama, izeneko, Ele, Argi eskatuko garria. dugu? Esan. Leio. lehenu baitza.
Eki Josu, askatuko dugu eskua? Edo beste galdera bat? Beste galdera. Beste galdera bat. Bai, Berandu. Vale, beste. Non dago laku hau? Suitzan, Italian, Espainian, Filipinetan. Italia. Italian. Oso ondo. Ja ba. Eki Josu, askatuko? Bai. Guazen. nik. 13 leiho ditu irekita ordenagailuan. Bai! Komodina! Eki Josu! Postata lortuta. Bai. Oso ondo. Eta usurbilen puntu komodin goze, Ander eta Inigo, bai ez da? Hauxe da zuen aukera ba, Eta guazen. eutxi zegoenari. Kozinatu eta gero, egia borobila. Ia ba. Zenbat bisitari jasotzen ditu batez beste urtean, koliseoak 3 milioi, 4 milioi, 5 milioi, 6 milioi. Bost. Bost? Ez. 6. 6? Bai. Ze guai, koliseue. Zuentzat. Entzun. Sarritan galetzen dio nere buruari, hemen ez ote da bilen azkarregi. Eta galdera dio, nola du izena untzaren abesti honek? Azkar, lasai, buruz bera, edo ilusioz bete? Lasai. Lasai. Oso ondo. Bikain. Erre. Lasai, baina aurrera. Ze herrialde da? Txina, Mongolia, India edo Kazakhstan. Mongolia. Mongolia? Oso ondo. Otra be, Ander, geografian. Ene. Pentsatu zein joiz, zein dan zure letra gustukoena mundutik? Letra gustukoena, Ni hori pentsatzen Ene ari. gustatzen zait. Kozinatuta gero egia borobila aurrera. Nola esaten zaio oeari urraul goitin. Guatzea, oara, oatila edo oepea. Guatzea. Guatzea, Oso ondo. zain. Puntuak ere lortzen ari gara oso ondo. Nire gizena be bai, guatzea. Guatzea. Bai. Guatzea. Gonbidatu egiten zaitu joatera, Bai. ez da? Bai. Guatzea. Konbidatu egiten hau normalian. Ander, Inigo, kozinatu eta gero egia borobila. Hemen txezkutatuta daukaguna. Aurrera Segi, ingo dugu? aurrea, bai. Ja ba. Ze filmetako fotograma da hau. Pulp Fiction, Grease, Saturday Night Fever, edo Staying Alive. Staying Alive. Gris. Grease, ez, errebotea. Saturday Night Fever. Saturday Night Fever. Bai. Wow. Tony Manero. Eta ze, sukarra igozegu guri ere? Zaiatuko gara. Ia ba. 10 minutu jaten eta 3 ordu jasotzen. Eneko atxak esandakoa zuzena da? Bai, horixe! Big time! Bigarren komodina Jon eta Nekoren tata abantaila izan daiteke markagailuak nola duden ikusiko dugu. 470 puntu big komodinekin zarautzen, zean hori lezakan 440 eta komodina usurbilen 340 puntu komodinik ez. Zein da zuzena? Andre Inigo alegindu beharko zarete zeuek, gehien atzetik, komodin barik, orduen arriskatu sorteon guztioi. Lehenengo errondan, Jon Eneko, zeuek hasiko zarete erantzuten, 11 8 zuzenak dira, erantzun zuzenak behar ditugu. Erantzun okerrarekin errondatik kanpo geratuko direlako puntuak jasotzeko eskubide barik. Bi komodin horiek erabiltzen ditugun, Asterix eta Obelix liburuetako pertsonaiak nahi ditugu. Autobus, Narcissus, Flavia, Authenticus, Brutus, Armix, Numerobis, Panoramix, Pyramidix, Abraracursis, Cleopatra. Panoramix. Edabe magikoaren egilea. Ba ez. Ekita Josu. Cleopatra. Bai, film eta komiki askotan agertzen da. Andre Inigo. Abraracursis. Alkate jauna. Numerobis. Egiptoko arkitektoa zen hau. Ekita Josu. Brutus. Eta Ander. Brutus erromatarretako bat. Eta Inigo 3 akatsak hor ditugu, baina 3 erantzun zuzen be bai.
Asterix eta Obelix liburuetako pertsonaiak. Nahi ditugu? Bota bat. Flavia. Emakume erromatarra hau. Jon eta Eneko. Ja, ez du merez. Bi zuzen eta 3 oker. Narcisos. Hau lore mota bada. Ekita Josu. Armis. Hau berriz, Frantziako udalerria. Ander eta Inigo. Bi zuzenak dira, bat okerra. Piramidix. Piramidis. Venga. Egiptoarren itsasontziko kapitaina. 70 puntu ditugu. Planto egiteko aukera edo bi hauetatik. Zuzena zein den asmatuta 150 puntu eskuratu. Zer egingo dugu, Ander Inigo? 70 puntuak jaso? Jokatu egingo du. Vale. Autentikus. Ba, asmatua da. Autobus, Asterix Gladiadorea liburuan agertzen den soldadua da. Ez dugu punturik banatu, lehenengo erronda polita izan da ikusteko, ia bigarrenean zer gertatzen da. Bigarren errondan, Eki Josu, zeuek hasiko zarete erantzuten, zuhaitzak dira, astigarra, lizarra, zedroa, marrega, agina, altzifrea, urkia, zumarra, ugerdoa, karnaba, xarma. 8 erantzun zuzen, 3 oker. Lizarra. Lizarra, Fraxinus ere esaten zaio. Ander eta Inigo. Zederoa. Libanoko zuhaitz nazionala. Jon Eneko. Astigarra. Astigarraga udalerriari izena ematen diona, bideo batez. Eki Josu. Zumarra. Asko hil dira, azken hamarkadan. Ander eta Inigo. Agina. 1500 urtetik gora bizi daitekeen zuhaitza. Bikain gure lehiakideak Jon Eneko aurrera goaz. Urkia. Zoragarri. Urkidi neu. Ekita Josu. Altzifrea. Apaingarri gisa erabili ohi dena. Ander Inigo, ondo pentsatu momentu klabea da zuentzat. 3 oker daude eta zuzen bat. Zuzena asmatzen baduzue, taula osoko puntuak eskuratuko dituzue. Eta behar dituzue. Marrega. Arpilezko eunari esaten zaio, horrela. Jon eta Eneko, Komodina. komodina, erabiliko dugu horretarako da komodina. Xarma argitu du. Igantzi eta arantzan, horrelako asko menago, 150 puntu. Arboli bakarrik ez, xarma handia be bai. Xarma, jendeak bertan. Ander Inigo, 3. erronda, osatu beharko genuke. Musikalak diren antzerki eta filmak. Eiagora, Iparragirre, La La Land, Dantzagaua, Docklands, Chicago, Bretxa, Leoi Erregea, Mamma Mia, Simur, Katz. Musikal bat. Leoi Erregea. Arrakastatxua oso. Jon eta Eneko, La La Land. Oskar Saria irabazi zuena. Ekita Josu, Mamma Mia. Abaren musikala. Ander eta Inigo, Chicago. Broadwayko musikala bai. peli bat begin zuten. Jon Eneko, Katz. Broadwayen, hau ere. Eki Josu, Eiagora. Intziri edo garrasiaren sinonimoa. komodin erabili bari geratu gara, eta momentu zerrondotik kanpo, Ekita Josu. Ander Inigo, zuzen erantzun beharko genuke, aukerak izan alizateko. Docklands. Dublingo zein Londongo auzoa dau.
Jon, Eneko bakarrik geratu gara, erantzun oker bat daukagu, 3 zuzen, zer egingo dugu? Komodina erabili. Komodina erabiliko dugu. Musikal bat trukean, Paragirre, Gontzal Mendibilek sortutakoa. eta 60 puntu. Eta plantoin. Planto egingo dugu. Oso ondo. Bretxa eta ximur geratzen zitzaizkigun. Argitzeko 60 puntu zuentzat. Eta markagailuak honela geratu dira. Jon, Eneko, 680 puntu. Ekik eta Josu, 240. Ander eta Inigo, 340. Ander eta Inigo! Gaur iritsi usurbildik. Bi mutil, jator askoak. Penaz geratuko gara. Etxera joan behar, bai, zuek ze sentsazio? Ondo, motxa. Bai. Penagin, Bai. baina, bueno. Baina zuek ere sentitzen duzu hori, ez da? Gehiago emateko aukera batzen dutela. Bai. Oso bikote jostaria. Ez dakit usurbilarrak denak horrelakoak otezarreten, baina badaukazuek grazia berezi batzuek. Bide batez, usurbilarrak bertan ditugula aprobetxatuz, mezuren bat, bidali nahi diogu herriari, Ander. Kuadrilak guai da, bai? etortzeko ez inorrek etzekin, torri gala eta bueno. Benetan? Orduan ba, bueno. Lekukoa eurei pasa orduan, ez da? Datorrela kuadrilatik beste bikote bat. Animazioa. Usurbilarrak maite dituguta. Aupa, bikote! Eskerrik asko! Jon eta Eneko, Eki eta Josu. Sokatirara iritsi gara, Jon eta Eneko ohituta. Eki, Josu, ze sentsazio? Bueno. Oitzen hasita be bai? Larritxo bea gusture. Gusture, hori da asmoa, sokatirarik eta bai, gustora egingo bazen dute betire hobeto, ozen eta argi erantzun, mesedez hori bai. Zuek puntu gutxiagorekin sailkatuta beraz erantzuten lehenbizikoak. Ados? Ja ba, bi bikote hartu lekua, sokatirara goaz. Debora, nola du izena irailean errenterian egiten den musika jaialdi ezagunak? Atlantik aldea. Zuzen, zein izki ageri da berria egunkariko sare sozialetako logoan? Bai, egun, zein herrialdetan ematen diete jaten zaporeak elkartekoek errefuxiatuei? Euskal Herria. Grezian, zein da Zierbenako arraunlarien ez izena? Paso. Galipo, zein hiritako museoan dago Picassoren Gernik artelana? Madrid. Madrilen, zuzen, nola du izena Goiatz Labandibarrek kaleratu duen azken nobelak? Paso. Bekatua, zer galdu zuen gauerdian errauskinek etxerantzkorrik alde egitean? Zapata. Zapata, bai. Zein da Albaniako hiriburua? Tirana. Tirana, zuzen. Tomate saltsa eta baraziez gain, zein da boloniar saltsaren osagai nagusia? Haragi pikatua. Haragia, bai. Beste zein izenekin ezagutzen da Iruñeko eskualdeko hiri garraioa? Bilabesa. Bilabesa, zuzen. Jarraitu gozategiren abestia, nor baldintzata... Subjuntibo. Bai. Zein animalia agertzen da olatz zugaztiren azken diskoko azalean? Katua. Zaldia. Gipuzkoako zein herritan dago Arantzazuko santutegia? Oñati. Zuzen. Nola esaten zaio paper horriak tolestean datzan japoniar arteari? Origami. Origamia. Zein barazki zatitzean egin ohi dugu negar? Kipura. Zuzen. Zein herrialdetan du jatorria Tetris bideojokoak? Errusian, bai. Nola idatziko zenuke 25 zenbaki erromatarrez? Isa V. Zuzen, jarraitu esaera zarra, mando merkea nagusiaren? Kaltea. Nekea, zein zentzumenetako arazoa da miopia? Begitakoa. Ikusmenekoa. Bai. Ikusmenekoa, bai. Donostiako zein auzotan dago atrakzio parke bat? Igeldo. Igeldon. Ze esan nahi dute EHU siglek? Euskal Herriko Unibertsitatea. Zuzen, zein talderena da txakolina kanta? Kupela. Kupelarena, bai. Zein euskal hiriburutan dago eraztun berdea? Gasteizen. Gasteizen. Zein da Oiana Rodríguez Zumaia rabeslariaren ez izena? Paso. Akaleia. Motorrik gabeko zein garraio da ohikoa Amsterdamen? Bizikleta. Zuzen, lurreko 5 ozeanoetatik zein da txikiena? Indikoa. Artikoa. Zein koloretakoak dira Euskal Herrian obretako errepide seinaleak? Horiak. Horiak, zuzen. Zein mendikatetan kokatzen da Heidiren historioaren zati handiena? Alpeatan. Alpetan. Ez du hankarik eta badabil ez da egia eta badu adarrik, ezin presaka joan izango balu beharrik. Zer da? Zuaitza. Paraskiloa, zein erreminta mota da mutxarda? Paso. Mailua, ze jaurtioi da Erromako Fontana di Trevi iturrira? Txaponak. Txapona, zuzein da. Erremetu baitu. Txampona bai, baina errepatu baitu, honek abia da bizi hartzen duelako. Jon, Eneko ondo. Txampona bota
botatzen egon gara, orain arte finalera Bota eta bota. Gaur ez, bueno, sentsazio barria zuentzat, Ja, Sokatirako marrak Bizi harrapatzia. beharrekoa. Ze moduz, Joneneko? Ondo. Ondo, programa ona egin da. Sokatiran, bueno, harrapatu gaitu gaur bai, eta hurrengoen zau ezain, beteranoen lekua hartuta ja gure zara eustarrak. Ondo? Arke. Ondo. Apa, bikote. Zegoen zain egongo gara, hau pasuek. Eskerrik asko. Nobedadea, niru zen. Eki eta Josu, bigarren saioa, eta estrenekoz, finalera sailkatuta. Pozik, ez da? Bai. Ondo? Lehenengoan aukerarik ez da, bai. A ber. No, hori da irakurketa orduan. Bueno, garrantzia duena horixe. Heldu garela finalera, jolasteko gogoz, sari erabazteko gogoz, noski. Ez da gutxi horako. Erne, gaur jokoan ditugu, 38.505 Diruza, pilozak zakuan. Eta platoan, sekulako giroa, zer dela eta? Laua, xeta, laua, xeta ikastola pasadek! Hau pasuek! Osa, soi hori. Digaik. Ba, zuek albokuri esan, baina hablan isilien, eta azkar zeintzuk dien erantzun onak. Zuek, etxekuek aplikazioa erabiltzeko momentua iritsi da gurekin batera egingo duzue jolaz. Bueno, Euskal Herrian, venga, konektatuko gara danok, eta bai edo bai, gure azken proba. Azteko sailkaturik onenak, sariara izango du, beraz. Bai, orduen, gero honek ematen du estatus bat, Miluzen, neure izan agertu zen, honena izan nintzelako, azkarna izan nintzelako. Eki Josu, azkartasuna, ez da izango, zuentzat, saritzeko gauza bat, baina 11 kontzeptuak zuzen jartzie bai. Horrek 500 euro balio ditu. Urrezko galderaren erantzun zuzenak 1000 euro balio ditu. Eta guztia ondo erantzun da, 38.000 eurotik gora, Miluzen. Urduri? Bueno. Ea nola ateratzen den. Ondo. Apurtxu bet, baina egingo dugu ariketa. Bai. Eki Josu, sorte honon, Eskerrik asko. James Bond espioiaren papera egin du. Denbora. Daniel Craigek. Bai edo ez? Bai. Harrison Ford. Ez. Sean Connery. Tom Cruise. Roger Moore. Clint Eastwood. Pierce Brosnan. George Pepper. Ez da Jonathan, baina, bueno. Timothy Dalton. Ez. George Lazenby. Charles Bronson. Vale. Egiaztatu egingo dugu. Zenbat peli dauz? Eta 6 akal. Vale. Dos Amerika. Bost Amerika. Sean Connery, Tom Cruise kenduko. Harrison Ford. Charles Bronson kendo. Sí. Eta ez da. Aldaketa batzuk eginda, egiaztatu. Baieztatzen gabiltza eta... Hirura, jaitsi gara. Hirurek ondo. 3 erantzun. Ez direnak zuzenak, beste guztiak ongi daude. Kenduko Roger Moore. Bai. Lazenby. Brosnan sortu. Aldatuko. Lazenby sartu ez. Vale. Eta... Ez daukagu, temporarik egiaztatzeko. Beste aldatu hor dago. Beste aldaketa batzuk egingo ditugu, horrela utzi. Aldaketa italda. Denbora. Eki Josu, urrezko galdera. Pelikula berean, aita semearen papera egin dute bik. Denbora. James Bonden pelikula izan daiteke edo beste bat, 5 segundo. Vale, zemuz? Eki Josu? Nahiko gaizken uste. Espia sekretu izateko, Miluzen? Ez gara jaio. Ez, egarran. Diskretoak bazaret,
Serioak ere bai. Harrison Ford. Ezaguna bai, ezta? Bai. Ezaguna bai. Ezaguna bai. Indiana Jones. Adibidez. James Bond be bai? Hori da, Indiana Jones. Antzesten bai, Beste, askotan beste. ikusi dugu. Beste gauza askoren artean bai, baina... Ez da Bond. Agentea izan sekula ez. Sean Connery bai? Aktore eskoziarra, lehenbiziko James Bond ofiziala izan zen. Uf, ona. Doktore, Tom Cruise, ez da izan, James Bond. ezinezko misiotan eta bai, ibilia da, baina ez da Bond izan sekula ez. Daniel Craig, izan da? Bai, azken aldian, Bond. Espioia, gorputzen duen aktorea, Daniel Craig. Brosnan, bai. Clint Eastwood, ez da izan, James Bond? Brosnan. Bikain. Charles Bronson, ez diogu. James Bond, itxurarik eman, zuzena da? Pensilvanian jaiotako aktorea, ez da segula Bond izan ez. George Lazenby, Zein kamia dugu. baietz, esan eta zuzena da, 175 euro. Behin bakarrik, antzezu zuen. Timothy Dalton. Tie famatua, baina antzezu zuen, bai. Timothy Dalton be, bai, zuzena da? Aktore ingelesa, hau birritan izan zen. Bond, espioia. Roger Moore dugu. Pierce Brosnan. Bitu hau, Euskal Telebistan ikusten nuenik Remington Steele. Wow. Detektibea zen. James Bond! Izan da edo ez? Ez, zuzena da? Izan da. Izan da, Pierce Brosnan, lau aldiz izan da, beste akatsa George Peppard, ezezkoan genuen. Ekipoan bai, baina... Hori da. Ezezkoa James jarri Bond behar moduan ez genuen eta alegia. Roger Moore bai izan da. Hori da, 7 pelikula, Murrek, bai. Ba, 200 euro, osan do, ekita jozu, eta 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderaren erantzuna zuzena bada. Pelikula berean, aita semearen papera egin dute bik, esan dugu. Sean Connery, baietz, esan dugu, zuzena da? Zondo, Indiana Jones eta azken gurutza da filmean Sean Conneryk Henry Jones aitaren papera egiten du. 1000 euro gordetzen ditu, Timothy Daltonek. Eki jozu zer, urduritasun batzuk. Bai. Bueno, A ver. harrituta. Ondo. Urrezko galdera honek, bi erantzun izaten ditu, bien erantzunak zuzena izan da, 1000 euro banatuko genituzke gaur. Hori bai izango litzatekela lan ona eginda, lan fina eginda etxera joatea. Timothy Dalton. Sean Connery izan da. Timothy Dalton, bada? Harrison Fordek Indiana Jonesen egiten du. Lastima! Baina eki jozu, oso ondo! Lehenbiziko dirutxoa ere eskuratu dugu, 200 euro aurka una iluzen. Iluzeko gure bi agente sekretu, segi horretan bikote! Agente sekretuek etxien dauzen danak. Geuri begire, eskerrik asko rebati erren eta gurekin jolas egitea. Segi horretan! Batzuek! Manoi!